Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur, kafeina dosi bikoitza beharko dugu, batetik Ipar Euskal Herriko bozen jarraipen egiteagatik eta Oskar sarien ekitaldia ikusteagatik bestetik. Herriko bozetako lehen itzuliak lurralde zein joera politiko ardatzarturik nabarduraz beteriko panorama marraztu digu. Hori bai, panorama osotasunean ezagutzeko urrengo igandera arte itxaron beharko da. 11 bat herritan lehia bizirik dago eta. Izen batzuk aipatzearren, Baionan Jan Rene Etxegarai gailendu da, 3. agintaldirako bidean Baionako herritarren bozen 42,11 bildu ditu lehen itzulian, eta Senperen lehen itzulitik gailendu da Kristof Jauregi buru duen H berri zerrenda, bozen 44,1 lorturik. Eta Ziburun erraz gailendu da Eneko Aldana, hautetxe abertzaleak botoen 48 eskuratuta beste 6 urtez segituko du auzapez gisa. Euskal Herriaz mintzo zaizkigu zazpitatik irua antzirik. Ei, zergatik bi alde, denei egin aldikute galde. Zer da iparralde, hiru lurralde daude, orotara zazpiala 6. Non ditu mugak idatzi, marrake batzi, galde egin gabe. Estereotipoz ez jantzi, etzazu antzi, hemen frantzin ez zaude. Ardure zaragoa irera doaz balak, argiak baino. Eta hauteskunden jarraipenaren ondoren, zinezale beta horrekoak jantzi eta Oskar sariak ikusten aritu gara. Los Angeleseko Dolphy Theatretik egiten dute, arratsaldeko 7 aldera eta beraz, Euskal Herrian gaueko 12 aurrera ikusteko aukera izaten dugu. Beraz gure entzule gehienak egongo zirenez, hemen txetoa laburpentxo bat. Sinners-en favorito nagusia, beste dozein pelikulak inoiz baino izendapen gehiago baitzituen, 16. Bada azkenean 4 sari irabazi ditu gizonezko aktore honenaren saria, Michael B. Jordanekin, soinu banda honenarena, Ludwig Göranssonekin, eta jatorrizko gidoi honenarena Ryan Cooglerekin. Eta nola ez, argazkilaritza honenarena horrela, Autumn Duralt inoiz sari hori irabazi duen lehen emakumea bilakatu da. Eta eskerrak ematera igo denean, emakume guztiei altxatzeko eskatu die, ederra. Baina benetako garaia One Battle After Another, Paul Thomas Anderson zuzendarian filma izan da, 6 sari pilatutat. Shine your light now. This time it's got to be good. Get it right now, yeah. 'Cause you're in Hollywood. Ba, Oskarretako edizio zaharragoetara begira jarriko gara. Gaurko egunez jaio zen Robert Russen estatubatuar zinemagilea. 49ko bere All the King's Men filmak film honenaren, aktore honenaren eta bigarren mailako emakumezko aktore honenaren Oskar sariak irabazi zituen eta bera zuzendari honenaren sarirako izendatu zuten. 1961 The Hustle zuzendu zuen 9 Oskar sarietarako izendatuta izan zena eta 2 irabazi zituena. Eta gaurko egunez jaio zen Bernardo Bertolucci italiar idazle eta zinema zuzendaria. 1970ko hamarkadan egin zituen filmek egin zuten ezagun, Il Conformista, Last Tango in Paris edo Novecento. Eta arrakasta komertzial handia eskuratu zuen 1987an zuzendutako The Last Emperor, Txinako azken enperadorearen biografia lanarekin. Film horrekin 9 Oskar sari irabazi zituen 1988an zuzendari honenarena barne. I love the black and white, I love the play of light, the way Contini puts his image through a prism. I feel my body chill, gives me a special thrill each time I see that Guido neorealism. I love the dark and handsome guys with the skinny little ties, dressing mod, looking out of sight. I love to watch them as they cruise with their pointy leather shoes, wearing shades in the middle of the night. Whatever Guido does, it makes me... Baina ezin dugu aipatu gabe utzi, 2013an Bertolucci berak kontatu zuen Last Tango in Parisen Marlon Brando kantzezutako pertsonaiak Maria Schneiderri sexu erasoa egiten zion sekuentzia, Mariari aldez aurretik jakinarazi gabe filmatu zutela. Hau da, bortxatu egin zutela. Antza denez, Bernardok naturaltasuna nahi zuen, aktoresaren izu aurpegia benetakoa izatea, eta Marlonen ideia izan omen zen, eta zuzendariak baiezkoa eman zuen bortxaketaren kultura. Ba, efemeridetan beste zuzendari bat topatu dut, baina honek ere badu bere alde iluna. Gaurko egunez jaio zen Jerry Lewis estatubatuar aktore humorista zinema zuzendaria, gidoigilea eta ekoizlea.
komediaren errege gisa izendatu izan dena. Baina 2022ko otsailean Vanity Fairrek jakinarazi zuen 60ko hamarkadako Lewisekin lana egindako aktore talde batek Lewisen sexu-eraso, jazarpen eta abusu salaketak aurkeztu zituztela. Ai, ere... Tu hija Tamara, Pamela o Valentina. Yo puedo ser tu gran amiga, incluso tu compañera de vida. Yo puedo ser tu gran aliada, la que aconseja y la que apaña. Yo puedo ser cualquiera de todas, depende de cómo tú me apodas. Pero no voy a ser la que obedece, porque mi cuerpo me pertenece. Yo decido de mi tiempo, como quiero y donde quiero. Independiente yo nací, independiente decidí. Yo no camino detrás de ti, yo camino de la para ti. Tú no me vas a humillar, tú no me vas a gritar, tú no me vas a someter, tú no me vas a golpear, tú no me vas a denigrar, tú no me vas a obligar, tú no me vas a silenciar, tú no me vas a callar. No sumisa ni obediente, mujer fuerte, insurgente, independiente y valiente. Tira bagoazen aktoreekin. Gaurko egunez jaio zen Isabel Huppert aktore eta zinema ekoizle frantziarra, Europar zinemako antzesle fin eta emankorrenetakoa. 1971an debutatu zuenetik 100 film eta telebista ekoizpen baino gehiagotan agertu da. Duela 10 urte Oskarretarako izendapena jaso zuen El pelikulan egindako lanarengatik. BAFTA, Cesar eta hainbat Lumière sariez gain, 2003an Donostia saria jaso zen zinemaldian. Gaur 73 urte betetzen ditu. Zorionak, Isabel. Eta zorionak Alexandra Daddario gaurko egunez jaio zen baita ere, Percy Jackson sagan Annabeth Chasen papera egiteagatik egin zen ezagun. Ordutik Hall Pass, Texas Chainsaw 3D, San Andreas eta Baywatch filmetako protagonista izan da. Eta 2021an The White Lotus telesail satirikoaren lehen denboraldiko protagonista izan zen. Eta konturatuko zinaten, aktore emakumezko ez hitz egiten hasi gara eta ez dago alde ilunik. Not all men, but always a man. Ai, ba... Bere bizitzari buruzko pelikula bat merezi duen emakume bat aipatu nahi dizuet nik. Tammy Terrell, gaurko egunez hiltzena 1970an. Motaunetik igaro zen ahotsik onenetakoa izan zen, estilo paregabea zuen agortokian, karisma ezin hobea, diskoak erroskila bezala saldu zituen, baina Tammy Terrell ez da historiara pasa, soularen diba handi bat bezala. Bere irudia bigarren plano diskretu batean mantendu delako. Artista Filadelfian jaio zen, 49. urtean, aktore baten eta bizargin baten alaba zen eta ziur zeuden Thomas izeneko aur bat izango zutela, baina neska zela jakitean Thomasina edo Thomasina izena jarri zioten guk Tammy ez izenez ezagutzen duguna. 20 urte zituenean sinatu zituen Montauneko paperak, Gordik Terrell bezala bataiatu zuen bere jatorrizko abizena luzeegia iruditzen zitzaiolako. Bere lehen singela I Can't Believe You Love Me izan zen, zuzenean Billboard zerrendako top 40an sartu zena. Etapa horretakoa da Marvin Gayeekin egindako Ain't No Mountain High Enough. To worry, 'cause baby there ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough to keep me from getting to you, baby. Remember the day I set you free. I told you you could always count on me, darling. From that day on, I made a vow I'll be there when you want me some way, somehow. Oh, baby, there ain't no mountain high enough, ain't no valley. Diskoa kaleratu eta 2 hilabetera Your Precious Love abestia kontzertu batean kantatzen ari zela, Terrellek konortea galdu zuen bere lagunaren besoetan. Marvin Gayeek bertan bera utzi zuen bira eta Tammy Filadelfiara itzuli zen probak egitera. Garuneko tumore bat detektatu zioten aurrikuspen txarrekin. Bere osasuna kaskar egin zuen behera. Urte horretan bertan kantatzea lortu zuen azken aldiz oso ondatuta Marvin Gayeek New Yorkeko Apollo antzokiko publikoaren artean bere kontzertuetako batean ikusi zuenean, mikrofono batekin hurbildu zitzaion eta You Are All I Need to Get By abestu zuten unkitutako publikoaren aurrean. Handi gutxira, ia dozena bat operazioaren ondoren, koman sartu eta 70ko martxoaren 16an
hiltzen, ez zituen 25 urte egin. Marvin Gayeek Tamiren heriotzaren ondorioz kontzertu guztiak bertan bera utzi zituen 3 urtez, ez zuen abesteko indarrik. 1973an Let's Get It On diskoa kaleratu zuen. Tirantzuleak Girogo showetan gaurko edukia aurkeztuko dizuegu. Nor dator gure laborategira? Aitor Garmendia izango da gurean, Saharako maratoiaren irabazlea izan da eta esperientzia guzti honen inguruan galdera batzu ditugu. Eta kirol berezi bat aurkeztuko dizuegu, urpeko errugbia. Leones de Pamplona taldeak azalduko dizkigu kirol honen nondik norakoak. Eta noski puri-purian tartea izango dugu astelenero bezala, hori bai gaurkoan Oscar sarietara bideratuta. Entzuleok, martxoak 16 ditu gaur eta astelena da ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, June Romatet Ibarguren egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezei Zarandia egunon. Egunon. Izketan ari zeizuena Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1148 du martxoak 16 goizak 10:19 minutu eta 3 hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongietorri naiz irratian zarete bai bigarren kafean. Giro hauekin abiatuko dugu gaurkoa. Giro hauekin abiatuko dugu gaurkoa Easy diskotik Marvin Gaye eta gaurko egun zendutako Tammy Terrellen California Soul. Eta noski kantu honekin eta maite dutekin abiatuko dugu gaurkoa gure txatean dagoeneko hainbat mezu. Egunon kafezaleok zer moduz atzoko partez zorionak Jon Telleriari. Zorionak Jon Telleriari guk ez genuen buruan, baina Gorka Santestebanek esango nuke naiz irratiko pertsona arduradunak baina informazio gehiago duela gure inguruan. Telleria zorionak, jode, atzo urteak eta guk hemen ez daukagu kroketa gonbidapenik eta ezer. Bera gonbidatzea, ez? Espero Telleria entzuten ariko zaigula eta kroketa gonbidapen hori iritsiko dela.
Nire maite duta da, zederra arun batean iparra egoa eta zederra kantatu eta pixkat joerga egitea, gora iparraldea eta gora egoa. Zorionak iparra egoa lantaldeari, eta beste maite duta da, utxune handi bat daukadala, dokumentala zelako arrakasta izan duen, 3 emanaldi eta sold out. Zorionak Zumarraga Urretxu eta Gatiken. Zure badakizu eze dokumentalez ari den... Bai. Gorka? Bai. Utxune handi bat bihar elkarrizketatuko ditugu. Ados. Ja, Gorka, zuk eta biok bati daukagu koma eta utxuneekin eta geldialdiekin arazotxo bat, eta nik ez daukat irakurketa gaitasuna goiurik bezain garatua. Jarri, beste maite duta da utxune handi bat dokumentala zelako arrakasta. Karo, baina irakurri. Kaneretzako da, Gorkak hori idatzezaki horrela esanez, nire maite duta da utxune handi bat utzi didala, ikusi duan dokumental batek, eta ez dakizu ez arrakasta izan duen da, horren nik ez dut ulertu, barka jazue, entzuleok, barka jazue. Dantzan 22 daukagu, June, zei luzea dantzan? Bai, egia jarri zaitarpegian atzera bota dut, eta izan daiteke, bai, bastante luzea daukat. June, gero zurekin itziengo dut. Bihar edo etzi. Bueno, hori ez da gero, hori da bihar edo etzi. Bai. Itziengo duzu Junerekin. Bueno, guk maite duten tarteari egin bar diogu leku, eta jarraituko dugu, disko zoragarri hau aletzen, Marvin Gaye eta Tammy Terrellen artekoa, Love Woke Me Up This Morning. Woke me up. Bueno, eta isilik zegoen ere agertu da, Julenek zehaztu digu dokumentalaren inguruan bihar ez, datorren astean hariko garela, bihar greba eguna da. Eta guk ere grebarekin bat egingo dugu, eta bihar ez da bigarren kaferik izango. Beraz, hortxe, bueno, hemen gabiltza, 3 pertsonen artean, komunikatzaile funtzional bat osatu nahian, eta eskerrak Julenek WhatsAppez osatzen duen falta zigun 10 hori. Gehiago ere ez, baina 10 edo osatzeko moduan badago. Ze Julen Goikoetxea ere asteburuan Galizia inguruan ibili da, akordeoi orkestarekin han izan gara, eta nire maite duta, nik botako dut lehenik, ze horri eskaini nahi diot. Badira 25 urte, 15 urterekin Suitzara bidaiatu nuela lehenengoz akordei orkestrarekin. Urte haietan, urte hartan edo urrengoan ezagutu nuen Julen, Tolosara bateria ikastera etorri eta akordei orkestra batean jotzen bukatu zuen alegiko tipoa, eta artik aurrera, pentsa zenbat batailita eta zenbat bidaia eta zenbat une bizi izan ditugun, bai orkestan eta orkestatik kanpo, baina bidaia honetan 20 piku lagun ginen, eta 20 piku pertsona horiek elkar ezagutzen dugu, iaia duela 25 urte, batzuk pixka balentxiago ere bazuden orkestan, beste batzuk gaztetxoagoa dira eta ondoren iritsi dira, baina 3 egun zoragarri egin ditugu, iaia 3 egun horietatik bat osorik bidaian pasa dugu, ze Galizia ez dago hemen etxe ondoan, baina oso gauza ederra izan da, ez dakit garai bateko sentsazioak berreskuratzea, aurten 45. urte horrena bete genuen Isidro Larrañaga akordoi orkestarekin, Galiziako Astradako akordoi orkesta batek, jubilatuek osatzen duten akordoi orkestra batek jaialdi bat antolatzen duan, 5. jaialdia dute eta gure berri izan zuten norbaiten bidez, eta nahi ziguten bertara gonbidatu eta bertan jotzea, eta egia esan erronkatxoa izan da, ze akordoi orkestran jende asko aita eta ama izaten dabil garai hauetan, batzuk aurdun, besteak ume txikiekin, ez da erresa, eta asteburu baterako 7 ordu pasatxoko bidaia egin joan eta beste hainbeste etorrian egitea, ez da lan erreza izaten, baina tira azkenean lortu genuen antolatzea, eta gaur goizean oso mezu politak zeuden pixka bat akordei orkestrak gure bizitzetan osatu duen, familia giro horretan, eta zenbat momentutan egon garen, egon gara orkestakideen ezkontzetan, egon gara orkestakideen seme-alaben bataio edo urte betetzeak ikusten, egon gara funeraletan eta egon gara bestelakoetan, eta egia esan oso polita izan da asteburua. Bider jotzean ezkeunden ohituta eta aretoa beteta zegoenez eta soldauta egiten dutenez, pentsa, soldautaren kultura akordoi orkestran mundura iritsi dela Galizian, arratsaleko 5 emanaldi bat hasten zen, 8 beste bat, eta gure
txanda jaialdi honetan azkena zen, nolabait artista gonbidatuak edo ginelako, bigarren pase horretan igual 10:00 jotzea egokitu zitzaigun, eta egia esan arratsaldea luze xamar egin zitzaigun, goseari hortxe genuen, baina bai, oso polita izan da, hori bai, gaur gorputza Iepa, pixkatola gogortuta eta pixkat astelenarekin, baina tira, manere maite dut akordeio orkestra osatzen duen jende horri guztiari, eta tira, asteburu honek berriz ere bidaia batean aspaldiko partez jarri gaituenako. Eta beste maite duta disko puska honi, Easy 1979ko lana, lehen sarreran aipatu dugun Tammy Terrellek egin zuen azkenekotakoa, azkena espaldin bada, baina Motownaren garai gorenetan zirenetan Marvin Gaye eta berak osatutako lan hau, artelana da Motown soinua, Motownaren nolabait adierazle utxutxa, eta beraiekin, pentsa, The Originals, The Andants, The Spinners eta The Funk Brothers aritu ziren, guztiak ere baziren garaioetan Motownaren giroan zebiltzan talde ezberdinak, aipatuetan lehen hirurak abeslari edo ahotxe taldeak ziren, horre ikusten dituzuen koro zoragarri hoiek guztiak, eta The Funk Brothersek osatzen zuen nolabait talde honen soinu banda edo instrumentazioa, eta nire maite duta gaur disko honi, eta hau izan zen diskoaren singela. Good loving ain't easy to come by. Hau izan zen diskoaren singela, eta guk maite duten tartearekin jarraituko dugu. Gaurko gure lehen gonbidatu etorri bitartean. Juna Romate Ibarguren zein da zurea? Nik beti aipatu izan den, noizbait, bueltak emate dizkio dala kotxean, pasatzezkiten ari azkeneko astean, hortik maite duten bat aderatzeko, eta ez neukan hola zerbait markatzeko, baina gero kontrolatu nintzen maite ez dut bat badaukadala. Dalako lanean gertatzen ari zaidan gauza bat, eta lankide batekin ere komentatu dudana, eta da ze behar daukaden gizonek zutik pixa egiteko, eta batez ere bitapak ez jaisteko. Ze uler dezaket edo zer gauzagatik tapa bat irekita uztea, korrekatera zerarako, presa daukazulako, berdin zait, alare itxitapak, baina bigarren aro hori jetxi behar izatea normalean erabat garbi ez dagoenean nazkagarria da, eta batez ere gizonak ez zeatelako gai esertzeko. Eta da zerbait inoiz ez detena ulertuko esanet lan eremu batean. Ulertu ezaket parranda giro batean, komuna zikinaz dagoenean, zikina dagoenean, gogoa ez duela ematen esertzeko, ala ere eserita egingo agenu pixa denek ziurrenik garbia mantenduko litzateke, baina eske ez dut ulertzen, iruditzen zaita gogoratzen detelako nik txikitan klasekide bati atea ireki ziotela, ez? Eta mutil bat eserita pixa egiten ikusi duten momentuan beste 3 parrez gogoratzen dut irudi hori oso garbi, eta da, ez dut ulertzen, ea den maskulinidadearen aurkati joan zerbait eserita pixa egitearena, baina behintzat jetxi bitapak. Goizeko 11:30 minutu, Goiuri, zure maite duta? Nere maite duta. Badakizu zer gertatu den. Reuters agentziak ikerketa luze eta sakon bat egin duela, eta deskubritu dutela nor den Banksy. Banksy artista badakizu gerrilla artean aditua den Banksy, munduko hainbat txokotan
gauez agertu eta bere marrazkiak uzten dituen artista hau, bazen sekretu eta misterio kutsua zuen zerbait, ea norote zen Banksy. Ez, izena Banksy nortzegoen horren atzean, zein da, zenbat urte ditu, zer ikasi du, nola mugitzen da, leku batetik bestera. Hortxe zegoen misterioa, ez, eta horrek egiten zuen erakargarri baita ere, artista bere eta baita bere artea. Reutersek argitaratu du ikerketa bat, eta esan dute, nor den. Eta ez dut esango, nor den, zen niri gustatzen zitzaidana, misterioa zen. Eta orain badakigu nola izena duen, badakigu zenbat urte dauzkan, badakigu nola aritu den lanean, ze trikimailu erabili dituen, ze izen batekin jaio zen, gero izen orokor batera aldatu zuen bere izena, ez? Pixka bat zailagoa izan zedin bere jarraipena, eta egia da leku askotan jende askok bazekiela, pertsona hau zela Banksy. Ez azkenean, gauza batzuk publiko orokorrarentzat sekretua diren arren, agian sartuta balin bazauden mundu horretan, ez informazio gehiago iristen zaizu, jendea ezagutzen duzu eta badakizu. Baina, nik gehiegi aztertu gabe, ez nekien, ez naiz inoiz jarri ez da ere begiratzen, benetako izena zein izan ziteken, zen niri gustatzen zitzaidana misterioa zen. Eta orain, argitaratu dute, edabide askok eta askok bere izena, ikusi beharko da nola eragiten dion honek bere arteari, saltzen denean, enkantean eta jartzen direnean bere lanak, erakargarritasun puntu bat ematen zion, ez jakiteak nor dago honena atzean, ez? Orduan ikusiko dugu ze eragin duen, baina, zuek jakin min handia balin baduzue, zuen bilatzailetan begiratu agertuko zaizue orain bai norden izena bizenak eta adina eta guztia jenik ez dizut esango, zen ere maite duta da, misterio hori maite nuela. Until it dies. The world is just a great big onion. Goizeko 11:34 gure gonbidatua segituan izango da estudioan, baina hemen txatean galdera bat egin dute. Bihar greba ez duzu egingo? Bai, Gorka. Uste dute igual entzun duzula dagoeneko, baina momentu batean aipatu dugu ez, eduki bat genuela biharko, nahastu egin gara. Bihar greba eguna da, eta guk ere greba horrekin bat egiten dugu, eta eduki hori datorren aste artean izango da. Aste arte bat bestearen gatik aldatu nere buruan. Bai, hori da. Baina, azalduta dago, eta bihar guk ez dugu saiorik izango. Pegilekuna lankideak azaldu bezala, naiz irratiak gutxineko zerbitzuak eskeniko ditu, eta grebaren jarraipena egingo du informazioaren ariaren, edizio eta formatu berezi batean, baina hortik aurrerako, edukiek ez dute bihar emisiorik izango, eta guk ere, ez dugu bigarren kaferik egingo, beraz, bigarren kafea etxean egin beharko duzue, ze bihar greba eguna da, eta tabernetan ere, ez zenukete kaferik hartu beharko, esango nukenik, baina tira, gero bakoitzak egingo du nahi duena. Goizeko 11:35 minutu, eta ni pixka lokatzean sartuko naiz pixa egitearen kontu horrekin. Ze Junerekin ados nago, tapa igo, pixa egiterakoan, eta tapa igo eta guzti, gero hor geratzen balin bada tantaren bat, hartu paper puxka bat, pasa eta garbi utzi. Eserita pixa egiteren inguruan, ala behar badu, komunak handiagoak egin behar ditu. Bale, hankengatik esaten duzu. Kabitzen, komun batean eserita pixa egiteko. Segun ze komunetan. Gehienetan, tapa bera lodi xamarra denez. Bale, esaten duzu taza, pentsatzen hanken tokian. Ez tazan bertan, ipurdi handia okagonok, eta handi xamarra garenok, kanpoan geratzen gara. Beraz, ulertu dezaket. ez da erresa, hor barruan pixa egitea, eserita. Beintza garbitu. Hori da, garbitu, eta papera pasa, eta txukun utzi, eta gauza horiekin erabat ados. Zego guilezen gatzetik, eta nazkagarria. Edo komunak ondixagoak egin, zenik ere batzuetan beste eserita egin behar diren gauzetarako ere faltan botako nuke, pixkat komunek tamaina gehiago izatea. Bale, ulertu dezake. Baina tira, ez dezala aitzaki itxura hartu, gehiago gauza txikien kontrako aldarrikapen izan dadin. Hau da, sukaldeak bezala, nik nire etxeko sukaldean egunen batean 20 zentimetro gehiago beharko nituzke,
nire gerriak ez usteko fregatzen dudan bakoitzean. Bai, Eta hor gero sartzen dira problemak, Ni nire soluzioa daude. Nire bikoteak beharko lukeen altura eta nerea ez dira berdinak, Orain, sukaldek dakarte azpian kajoi bat lurrera pegatuta, erabat establea. Oain, nola txikia naizen behar de hemen eskaloi bat, bakurtu, anda. Bakurtu jarreko nizukienik, behin, fregatzen, ez dakit, 20 zentimetro kenduizkiozu zure sukaldeari eta probe egin. Ez que naiz iristen sukaldeko toki pila batetara orokorrean, sukaldea normala daukat, eta naiz iristen ezagizen bat tokitara. Daude, armariotako zati asko erabili gabe, nik ezin ditutelako erabili. Bai, hor baldatxo bat, hola, koskatxo bat. Nere txeko komunan bai obra egin nuen, etxe erosi nuen momentuan, eta hor, nere alturara jarri nuen, eta gero konturatu nintzen, sukaldean berdina berde. Bai, baina sukaldean obrarik enuen egin, baina zuk adibidez eskua garbitzeko igual hankapuntxetan jarri barko zenukela. Tira, ontan enuen nik pentsatu. Claro. Baina, bai, hor, gure komeriak. Tira, goizeko 10:18 minutu, hementxe ari ginen, hitz aspertuan, gure gonbidatu iritsi bitartean, baina gurean dugu, eta beraz, gaurko gure lehen gonbidatu orkesteko moduan gara entzuleok. Naiz irratian zarete, bigarren kafean, goizeko 10:18 minutu diren honetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ez dut inoiz lorerik, baina osabaian lurra izan dut batzuta. Saharari kantari izan ziren duela aste gutxi Olaia Intziarte Iker Lauroba, esan ezin edota Mikel Urdangarin besteak beste. Euskal Herritik elkartasun mezu bat bidali zen eta hala egiten da urte udararo. Bertatik etorritako aurreta gaztei gure herrietako etxeetan tokia egiten zaienero, edota bertara beharrak eramateko bisitak egiten direnero. Euskal Herriak Sahararekin urte luzeko harremana du eta ezagun dugu historia eta egoera. Hala ere, ez da hala toki guztietan eta horregatik sortu zuten 2001 Sahara Maraton izeneko maratoia. Herriari elkartasuna adirazteko eta haien berri emateko asmoz. Aurtengo edizioa otsailaren 24ean izan zen eta bertan parte hartu zuen Aitor Garmendia Etxeberriak parte hartu eta irabazi. Kazetaria izateaz gain, korrikalaria eta txirrindularia ere bada gure gaurko gonbidatua eta aldoenetan lasterketetan parte hartzen du. Euskal Herritik Saharara korri egitera joatean olakoa den jakin nahi dugunez. Eta esperientzia honen ingurukoak xeetu, gaur gurean da, Aitor Garmendia Etxeberria. Egun honetan ongetorri Aitor. Egun hon, eskerrik asko. Hurbildu lasai mikrofonora, nahi baduzu zure alturara ere igo dezakezu. Guk hemen saioan baditugu bi galdera edo saioko bi galdera deitzen ditugunak eta elkarrezketa hasi baino lehen goiurik egingo dizkizu galdera horiek. Nik bi egingo ditut eta zuk aukeratu behar duzu bietako zein erantzun. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat zuregana. Eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta dezaket soilik etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero horrela pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da lehenengo galdera. Eta bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala, zure hileta. Eta esan bezala nik biak egin ditut, pelikularena eta funeralarena, eta zuk erabaki behar duzu bietako zein erantzun. Bueno, funeralarena. Ausarta. Bai. Nahiko nuke mendik denbora ezendera izatea, lehenik eta behin. Eta bestetik nahiko nuke, jendea eta berdin dit, jendea asko gutxi erlako gauzak, baina inguruan izan ditudanak behintzat bertan egotea eta pentsatzea egin dudanarekin gustura egon naizela, eurak ere gustura geratu direla
nik egindakoarekin bizi honetan, eta asko zaiago ez. Funerala besterik gabe. Oso ondo, horrela. Simple, gustatzen zait. Ba, orain bai, elkarrezketarekin aurrera egiteko Aitor. Bueno, lehenik eta bain galdetu nahi nizun, ez? Entzun berri dugun abestiarekin loturatxo horien bat egin duzula sareetan, ez? Haizea harrien kontra iraultza da esaldia asko erabilizu, ala dela esango zenukean egon ondoren. Bai, ba, justuan ikusi genuen, are ekaitza zegoen une batean gebiltzan paseatzen kaletik, jendea zebilen, egoera zaile hartan ibiltzea eroso ez den arren, guztiak pañueloak aurpegian jarrita, area eta haizea zegoen bitartean, eta pareta batean ikusi nuen nola zegoen idatzita, haizea harrien kontra iraultza da. Esan, ostra, ez nuen ezagutzen kantuak esan. Eta hasi nintzen begira, ikusi nuen kantu hori zela, esan nuen, momentu horren islada zela. Egoera baldintza gogorraietan eta jendea kalean, area eta haizea zegoen bitartean, pañueloak jarrita eta beraien bizitzarekin jarraitzen zutela. Azken finean hori da Saharako errefuxiatuen kanpalekoan egiten ari direna. Baldintza oso gogorretan beraien bizitza aurrera eramaten eta beraien lurraldean bizi ez badira ere, nola baiteko bizitza, ohiko bizitza bat aurrera eramaten. Saharako, tokietatik pixka bat aldenduko gara lehenik eta bain zu ezagutzeko, eta bai, beti bilizara, ez da, bizikleta gainean, korrika, geldi egoteko abintzat etzera izan. Ez, txikitatik, bai, bizikletan, bai, mendian kirola egiten, eta 12 urterekin edasi nintzen lehiatzen txirrendularitzan, ordutik, 10 piko urte zibili naiz lehiaketan, eta bain lehiaketa alde batera utzi nuenean, bai, hasi naiz horrelako kontuak egiten, bai, beste kirol batzuk sartzen, korrika dela, mendian ibiltza dela, duatloiak direla, eta txerrenduan ere bestelako abenturak edo bidaia batzuk eta horrela egiten. Kirola, bidaiekin eta nire azaletasunekin uztartu zen. Aipatu duzu mendia ere eta egin zenuen, ez da? Euskal Herriko probintzietan zehar ibili zinen tontor altuenak igotzen ez banago oker. Hori da bai, iazko azaroan egin nuen, aspalditik neukan ideia batzen, nahi nituen Kilian Jornetek egin ditu antzerako gauza batzuk maila askoz altuagoan, Alpetan eta munduan zehar, baina hori bizikleta eta berakorrek egiten du nik oinez egiten nuen, bizikleta eta oinezko ibilbideak uztartuz, Euskal Herriko probintzia bakoitzeko mendi altuenak igo nahi nituen, eta hori bizikleta hartu, etxetik abitu eta horretara joan nintzen. Zemuz joan zen esperientzia hori zenbat egunetan luzatu zenuen? 5 egunez aritu nintzen, eta sekulako esperientzia izan zen. Gogorra, une batzuetan, zaretik azaroan eguraldi kaxkarra tokatu zitzaidan, hainbat lekuetan, batez ere iparraldeko mendateetan, nahiko mendate luzea dira, orduan hori bizikletan jaisten hotza eta pasan nuen, eta elurra ere bai zenbait menditan, baina, esan barra daukat aitaren laguntza eduki nuela, aita jubilatu da urten eta orduan askoz ere logistikoki askoz ere errezagoa izan da. Bera furgonetarekin eta autokarabanerekin ibili zait laguntzen eta asko erraztu ditu gozo bai. Menditik aipatu dugu korrika ere ibiltzen zarela, maratoietan sartzeko pausua eman zenuen, Valentzian ikusi zintugun pozik egindako markarekin ere ez da? Bai hori da, nahi bezin beste prestatu gabe joan nintzen, baina helburu batekin, 3 ordutik jaisteko asmoarekin, eta justu izan bazen ere jetxi nuen, Valentziako hortan 2 ordu 59 eta 40 segundu horrelako zerbait egin nuen, baina bai gustura galditu nintzen horrekin, eta lehen maratoia izateko gaizki ez. Lehen maratoi hortatik, aipatu dugun maratoi honetara ere egin zenuen saltoa, Saharan maratoi bat antolatzen zela bazenekien, nola jakin zenuen? Sare sozialen bidez ezagutu nuen ekimen hau, eta hori aurretik entzunda neukan, ikusita Instagramen edo horrelakoren bat, eta iaz lagun batekin oporretan nengoela, biok komentatu genuen, berak ere aurretik ikusita zeukala, eta esan genuen, eta zergatik ez, eta oporretatik itzuli ginenean izena eman, eta listo, horrela joan. Esan dugu, otsailaren amaiera aldean izan da aurtengo maratoi hau, nola prestatzen da bat Saharan korri egiteko ze hemengo baldintzak eta bertakoak ez dira berdinak? Ez, hori nik
prestaketa espezifikorik ez dut egin. Korrika entrenatu dut, agian Valentziarako entrenatu nuena baino gehiago, eta mendiko lasterketak ere egiten ari naiz. Orduan, ez da areatan korritza bezala, baina lokatzetan korritzera ohituta nago, beraz, nolabait hori izan da nire prestaketa. Horixe galdetu nahi izun, arean korri egitea zailtxeagoa izango da, ezta? Bai, alere, han Saharako refuxiatuen kanpalekuetako desertua ez da pelikuletan ikusten dugun desertu polito horietakoa duna handiekin, eta ez, hau harriz eta arez betetako basamortua da, baina bai bidea gehienean zen harria edo pista moduko zerbait, baina tarteka are bankuak zeuden, orduan hanka sartzen zenuen eta aurrera egitea asko prestatzen zen bai. Aipatu dugu, hasi lasterketa, baina, lehenago ere bertan egon beharko zinaten, han egun batzuk igaroko zenituzten, ezta? Nola hasi zen bidaia hau? Bai, lasterketa baina 2 egun lehenago iritsi ginen, igandean iritsi ginen, eta asteartean zen lasterketa. Galdi hartu genuen hemendik Argelera aurrena, Argel ikusteko denbora eduki genuen gainera eskala horretan, eta gero joan ginen Tindufera. Eta ontza iritsi eta lehenengo sorpresa izan zen lurralde buseko autobus zahar batzuetan sartu gintuztela. Eta goizeko 5etan edo iritsi ginen kanpamentuetara, eta familia bat geneukan gure zai, sekulako harrera egin ziguten, baina gu oso nekatut eta horrela gauden, eta segituan lotara joan ginen. Baina lehen egunetik ikusi genuen familia honek gure etxean, baina kasi hobe tratatu behar gintuela, eta bai, era izan zen. Familietan egon da, justu orain esango nuke Ramadan garaian daudela, ez da, Ramadan ospatzen ari dira. Haiekin nola bizitu zenuten hau, nolakoa izan da hau? Esperientzia oraindik ere aberasgarriagoa izan da nik uste horregatik. Bereintzat oso garai berezia da. Esaten ziguten lehen egunean Ramadana zenezia da, bereiek egiten zuten Ramadana austerakoan merienda moduko bat, beraien plater honenak arratsalde guztia pasatzen zuten plater horiek prestatuz. Eta esaten ziguten sekulako ilusioa egiten ziela, guk lehen aldiz Ramadanan osteko merienda bat beraiekin egitea. Eta egunero hori, kiston banketeak prestatzen zizkigutenan. Eta egun batean erronkar ere jarri ziguten, ja maratoia pasa ostean, ea gu ere gai ginen Ramadana egiteko. Eta egin genuen egun batez, goizeko 5etan ura eran eta fruta pixka jan, eta lehen errezutik aurrera, arratsaldeko 7:00 arte ezer jan eta eran gabe. Eta nolakoa izan da esperientzia? Nahiko erreza, esan gauza hundirik egin gabe bazaude egiteko modukoa. Eurak lana egin behar dutela eta horrela zailagoa izango da. Baina egia da baita ere, Ramadan garaian bai nahiko erraztasun batzuk eta ematen dizkiela amaitzat eurek horretara bizi direnez. Hor lan ordu gutxiago egiten dituzte, ordu beroenetan ez dute lanik egiten, baina gogorra izango da bai. Eta, lasterketa baino 2 egun lehenago iritsitan izango zenuten tartitxo bat, ez? Kanpalekuan zehar bisitatzeko eta ikusteko zer izan da zuentzat kanpaleko hauek ezagutzea? Bai, lehen unetik nik bai eraman nuela nolabaiteko kolpe bat. Espero nuen herri batez, baina herri baten antzeko zerbait aurkitzean. Eta bai zela nolabait herri bat, baina ez guk ikusten ditugun bezalako herri bat. Han kaleetan zaborra zegoen, hautsitako autoak alde guztietan, ulertu behar da, ez dutela sekula eski ez desguazerik, ez zaborra usteko tokirik, eta horrek bai nolabaiteko kolpea edo ez ustekoa eraman nuela horrekin. Baina bestela jendearen aldetik batez ere sekulakoa izan da. Kaleetan aurrak etortzen zitzaizkizun, ura eskainiz, noski ezkenen uroi ereten bazpare, ez dela kankorronteko ura, baina hori ura eskainiz, galdetuz nungo ginen, horrelako gauzak. Eta bai gero ondorengo egunetan ere, maratoiaren ostenean egon gara, ezagutu ditugu museo batzuk, bertako jendearen proiektuak. Bai, lehen esan dizuetan bezala, da bizitza normala egiten saiatzen ari dira, bizi ezin daitekeen baldintza batzuetan. Eta egun hauek igaro eta gero maratoiaren momentua edo iritsi zen, aipatu dut sarreran irabaztera iritsi zinela, espero zenuen irabaztea? Ez, egia esan, ez, maratoi batera inoiz, ni behintzaten naiz inoiz joango irabazteko esperantzarekin.
Baina behin irteera lerroan gaude dela, bai ikusi genuela, bueno, etzela Valentziako maratoia bezalako bat. Han jendeak lasterketa solidario moduan hartzen du, batzuk oinez ere egiten dute, orduan esan, bueno, igual lehiatzeko moduan gaude. Eta bai, azkenean bai laguna eta biok, Asier Etxeberria etorri zen nirekin, eta biok ibili ginen hasieratik aurreko taldean, eta bai, azkenean gauzak ondo atera ziren eta irabaztea lortu nuen. Dominak ikusi ditzakezu sareetan, oso domin politak dira, eskuz egindakoak dira, ezta? Bai, hango proiektu bat da, bertako emakumeek zeramikarekin egiten dituzten egindako dominak dira, baina hori zeramikarekin gauza gehiago egiten dituzte eta proiektu hori erabili dute, maratoiarekin lotzeko eta are eta solidarioa egiteko. Suposatze dut ala ere, lasterketa honek dominak baino gehiago balio duela, ez esperientziak berak. Bai, hori da. Horretara joan ginen, esperientzia horrengatik, ezagutzeko hango realitatea, eta lasterketa aitzakia gisa hartuta. Eta garaipena polita da, baina batez ere garaipena ondo etorri da ikustarazteko, bai lasterketa hau, bai hango egoera, zergatik azken urteetan lasterketan gero eta jende gutxiago parte hartzen ari omen da, lehen 2000 hamarkadako hasieran sortu zenean nahiko parte hartzaile izate omen ziren, eta orain gero eta gutxiago dira. Eta proiektu aurrera eramateko ere zailtasuna dituzte. Gainera da, Saharako errefuxiatuen kanpalekoetan kanpoko laguntza ekonomikorik jasotzen ez duen proiektu bakarretako bat, soilik parte hartzaileek ordaindutakoarekin egiten dute aurrera, eta horregatik hori ezagutaraztea ematea ere ona. Laguntza noski haientzat ere, Aitor bukatze aldera bai galdetu nahi nizula, zuk Saharan bizitakoa eta gero, eta kanpalekoak bisitatuta gero, bueltatzeko gogoarekin itzuli zarete? Bai, seguro dut noiz itzuliko naizela. Egoera gogorra den arren esan bezala. Bertan bizi direnek sekulako laguntza eman digute, beraiek duten gutxia gurekin partekatzeko prest egon dira, eta hori nolabait lagundu balin badezakegu ikuste hauntza joan da dela, eta realitate hori ezagutzera eman da. Beraz, bai, itzuliko naiz. Aitor, mila esker, nik uste dut polita izan dela honen berri jakitea, jende gutxik jakingo zuela. Bai, eta bide batez igual entzulen artean izango da, ez, korri egitearen, nik fiat ranin hitza saiestuna izaten du bizitzan, korri egitearen kultura horretan dabilen jendea, eta akaso honen berri etzuena, edo entzun bai, baina inoizola gehiegi bere buruan egon ez dena, eta igual animatu behar duguna, ez? Zer esango zenioke agurtu horretik pixka bat jende horri, edo korrika dabilen jendeari Saharan maratoi kontzeptua inoiz burura badatorkio. Bai, gainera orain jende asko ibiltzen dela korrika eta kirolaren munduan, eta asko nahi izaten dute New Yorkeko maratoia edo Londreskoa korritu, nik uste asko zer esperientzia interesgarriago izan daitekela Saharako maratoia korritzea. Lehiaren aldetik begiratuta ere inoiz ez dute horrelako posturik lortuko beste maratoi batean, baina hori albo batera utzita sekulako esperientzia eta ura ezagutzeko moduko zerbait da, beraz, animatu. Korrikaren munduran da biltzen guzti. Ez dut inoiz lorerik, jamaina osabaian lurra. Esan bezala, Aitor, mila eskerra guztia kontatzeagatik jarraituko zaitugu gertutik zure abentura ezberdinetan, eta Saharara berriro bueltatzeko aukera daukazun. Hori da, mila esker zuei. Gainaren puntan denbora joan zaigu, iraganaren arrisku bidei begira. Lorratzak horren malgu, arearen dantzakide gaizto joan egin dira. Areak harria, harriak area. Haizearien kontra area.
Hementxari gara entzuten Aizea Harrien kontra Olat Salvador, Idoia Surmendi eta Itziar Ituño kantuan, eta tira basteburuak ere eman dizkigu batetik Donostietik abiatu den karabana solidario hori, 110 tonatik gora elikagai, kanpalekuetara iritsiko dira Euskal herrien arteko elkartasun horren adierazgarri. Eta bide batez, kontatu harri zuegu ere, Sahara lurralde okupatuak erakusketa nolabait ikusgai dagoela, udalerriek Euskal Fondoari eskaera hori luzatuta, ordizian izan da azken asteotan, eta oraindik azken egunak iaia orduak dituzu ikusteko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Entzuleo eta goizeko 11ak ditugula, bagoaz Bilboko estudiotara, azken ordukoaren bila Itxaso Leon Kareaga bertan dugu eta Itxaso egunon. Egunon Inigo, egunon entzule guztiei ere, gaur goizetik aipatu dugu Amurrioko Tubos Reunidos enpresako langileek greba mugagabe hasi dutela astelehen honetatik bertatik aurrera lan erregulazio espedienteko kaleratzeak salatzeko. Sindikatuetako iturrien arabera lanuztearen jarraipena erabatekoa izan da eta mantentze eta segurtasun zerbitzu minimoak baino ez dira lanera sartu gaur goizean. Amurrioko greba igandean hasi zen gaueko 10etan, gaueko txandaren sarrera orduan eta gaur goizean jarraitu du piketek lantegira sartzeko errepidea une batez moztearekin batera, goizeko 7:30 aldera. Martxa baten ondoren zirkulazioa 7 eta 52an berrezarri da eta protesta horretan segurtasun sailak jakinarazi duenez pertsona bat edo beste identifikatu dute eta kaleratzeen aurkako eta Aiaralde eskualdeko defentsaren aldeko oihuak entzun dira. Hori batetik bestetik aipatuko dugu ere Iranen inguruko gerrak eta nazioarteko tentsioek eragin zuzena izan dutela energiaren prezioetan azken orduetan eta horrek lehen sektorean ere ondorio larriak ekarri ditu. B motako gasolioaren eta urea bezalako ongarriaren garestitzeak kezka piztu du nekazarien artean eta egoera horren inguruan hitz egiteko Patxiku Irisarri ene Nafarroako kidea izan da gurean gaur goizean. Orain dela 3 aste 0,88 erosten altzen, eta orain dela 3 egun, azkeneko guk dakigun datua da, bat
hirurogeitamekan dagoela, izugarria izan da, eta izugarria izan da, ez bakarrik igoera, baizik eta zer nolako abioduran egin duen olako igoera, ehuneko 80, ehuneko 90 igotzeko, bi aste. Beraz, lehen sektoreko eragileek adi jarraitzen dute Madrilen iragarritako bilerari, bertan nekazariek pairatzen ari diren kostu igoerari aurre egiteko neurriak aztertuko bai dituzte. Honen inguruan jakingo ditugunak kontatzen joango gara, eta bestalde, aipagaiak utzi dituen beste kontu bat goiz honetan izan da trafikoarena, goizkora pilatxoa izan da Bizkaiko errepideetan, autoilara luzeak sortu dira Bizkaia 30 Txorierriko errepidean batez ere, Asua parean, 7 gutxi aldera 9 autoren artean izandako istripuaren ondorioz, eta Erletxetarako noranzkoan errepideko 4 herrietatik 3 itxi behar izan dituzte. Ondorioz, autoilara luzeak sortu dira esan bezala, Arrontegitik eta Artatzatik datozen sarbideetan, baita Barakaldon eta Gurutzetan ere, Bilbo ekialdean oro har zaila izan da errepidetako egoera. Segurtasun sailaren arabera 3 lagun arin zauritu dira istripu horretan. 9:30 behin ibilgailuak errepidetik kendu eta zorua garbituta itxita egon diren erreiak zabaldu ahal izan dira eta egoera bere onera bueltatzen joan da pixkanaka. Horrez gain aipatu behar Bizkaia 10 errepidean San Mames parean elkar jo dutela ostera ere 2 autok eta 3 herrietako 2 itxi behar izan dituzte. Autoilarak Miribillaraino iritsi dira Kantabriarako noranzkoan eta Donostiarantz istripurik egon ez bada ere autoilarak izan dira trafiko astunagatik. Hortaz, puntu gatazkatsu hainbat izan ditugu, batik bat Bizkaikoak, eta hauen inguruan ere berri ematen jarraituko dugu, gainerako informazioarekin batera, baina 12:00 aurrera izango da hori. Eskerrik asko Itxaso Leon, aurrera egingo dugu hementxe bigarren kafean, eta esan da bezala 12:00 informazioari ari ematen jarraituko dugu naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta aurrera goaze entzuleok segituan esan da bezala, baldin eta aurrera egitea lortzen baldin badugu, hortxe gabiltza eta borrokan eta nahi baino komedia gehiagorekin astelena da, eta astelen honek pixu desente duela, ezin uka diezazuek egu. Don't ask me why, 'cause I don't know it. Whenever I can, I hurt myself, and I don't want to feel that way. I don't want to go out and play. I don't know for how long I'll stay. Well, I am lost and I need to find my place. Batzuetan, kirola imaginatzen dugunean, zelai bat, baloi bat, eta zaleen zarata etortzen zaizkigu burura. Baina bada kirol bat, non zarata ia esagertzen den, arnasa eutxi behar den, eta jokaldirik garrantzitsuenak urrazpian gertatzen diren. Gaur, kirol berezi horien munduan murgilduko gara. Gaur, urpeko rugbiaren inguruan hitz egingo dugu. Izenak berak harridura sortzen du askotan, baina kirol honek indarra, estrategia, koordinazioa eta arnasa kontrolatzeko gaitasun handia eskatzen ditu. Jokalariak igerilekoaren ondoraino jaitsi behar eta baloia aurkarien saskira eman behar dute golak konta dezan. Kirol gutxi ezaguna baina aski ikusgarria da, eta gero eta zale gehiago ari da erakartzen mundu mailan. Kirol hau barrutik ezagutzeko aukera izango dugu. Gurekin baitugu Leones de Pamplona taldeko Ander Goñi. Egunon, Ander. Iso, egunon, mil esker gonbidapenagatik. Mi esker zuri erantzuteagatik, eta bueno, guk hemen laborategian kirola ez genuen ezagutzen, ikusi genuenean Nafarroan horrelako talde bat zegoela, eta jakin nahiko genuke nolatan buruatu zitzaizuen
urrazpiko errukbian jokatzea, munduan existitzen diren beste kirol guztiak edukita? Bueno, nire kasua behintzat, nire ura asko gustatzen zait betidanik, eta pues, Nafarroan egonda ez dugula ez itsasorik ez deuz, apnearekin eta pixka bat lan egin ahal izateko kirola proposena iruditu zitzaidan, eta horren berri eduki nuenean, pixka bat informazioa bilatu nuen, eta izena eman nuen, eta beti egon dira taldekoak, betituta, jende berria topatzeko, eta eskaintzen diegu beti berriei probatzeko aukera, eta gero behin ikusten duten, gustatzen zaien edo ez, hor geratu zaitezke jolasten. Beraz, gonbidatutak zaudete baita ere probatzera. Lehen pausoak eman zenituenean, gertuko esan zinean urrazpiko errukbia inbertzenula edo praktikatu nahi zenula, jendeak nola hartu zuen, nola hartzen du kirola hau egiten duzula gaur egun, kontatzen duzunan zure kirola urrazpiko errukbia dela? Betiko erantzunan ikuste, badela hori benetan existitzen da edo txantxa da, eta gero behin azaltzen diezunean zertan datzan, orduan ja opinioi desberdina jasotzen dituzu. Nire kasuan, haiek badakite, nire gertukoek badakite uretan biziko nintzela ahal izango banu, orduan ikusten zuten niretzat oso aproposa dela, baina beste batzuekin hitz egin da eta esaten dute eroa egon behar zarela horrelako kirol batean aritzeko, baina egitan desberdina delako, ez ezaguna. Orduan, beti gauza da ez ezagunak ditugunean aurrean horrelako distantzia edo mantentzen dugu horiengan. Aipatu duzu gertukoak ondo ezagutzen zaituzela eta uretan bizitzeko aukera izango zenu aurrera egingo zenuela. Gertuko pertsonaiek beti dira gehien lagundu izan dizutenak lehen pausoak ematen, edo kasu honetan jarraitzen dute animatzen, edo beti ikusi dute begi honez kirol hori egitea? Bai, nik uste betidanik, besteak beste ama hasieran beldurrarekin pixka bat zer gertatu ahal zen horrela urpean aritzerako momentuan, baina gero nik uste baino kirol esan nahi dut. Ez dela arriskutsua, babesa duzula, edo zein kiroletan bezala, edo zer gertatu daiteke, baino kanpotik ikusten den, baino hobeagoa da zentzu horretan. Uretan egoten zainen enean, futbolean edo beste horrelako kiroletan ez bezala, uretan egotea zure gorputza ongi ibiltzen da, gero kolpeak bai egon badaude, baina horretaz gain ez da niretzat kirol arriskutsua edo ez oso arriskutsua behintzat. Apnearena eta bai badela hor puntu bat, non jendea pixka bat beldurtzen den, baina hori beti kontuz eta buruz egiten baldin baduzu nahiko ongi ibiltzen zara. Ados, eta hildo beretik jarraituta, esan duzu, kontaktua dagoela ikusi dugu, kirol gogorra, apnean gauza urrazpian nasa eutxi behar izatea. Noizbait izan duzu entrenamendu ere batean edo partion batean apuroko une bat, non ikusi duzun pixkat zaildu egin zaizuela edo apuruan ikusi zatela? Horrela apuru batean ez, edo ez ezango nuke behintzat, nik orain dela urte eta erdi edo hasi nintzen orduan beste pertsona batzuk esperientzia gehiagorekin hitz egin nuen haiekin, eta esan diate, ondatu zidaten, behin txapelketa batean, bai ikusi zutela gizon bat konortea galtzen, baina ja izan zen urtik kanpo, egin zuen hor penalti bat, eta penaltitik ateratzerakoan ja kanpoan zegoela, orduan bai pixka bat zorabilatu zela, eta konortea galdu omen zituen 10 segundo edo. Orduan dena gelditu zen eta laguntzera joan ziren. Entrenamenduetan, kolperen bat edo bai jaso izan dugula eta esango nuke gainera gehiago jasotzen ditugula. Azkenean, kirola, lehen aipatu duzun bezala, igerilekoaren sakoneran jokatzen da, eta kontua da, txapelketetan eta horrela, normalean 4 metro sakonera edo 5 metro sakonera dituzten igerilekotan ibiltzen garela. Eta ordea, guk Iruñan ez ditugu horrelako igerilekurik zoritxarrez, eta 2 metrotan eta ibiltzen garenez, arnasa hartzen dugun bitartean oinei eragiten diegu, eta justo sakonera horretan gure taldekideak daude, eta askotan nahi gabe ematen diegu ostikadak, hori txapelketetan eta ez da gertatzen. Baina
bueno, hori da nolabait gehien eman izan dena entrenamenduetan. Golpe txarrin bat, baino edozein kiroletan bezala. Eta hor, badago protokolorik arazo bat gertatzen bada, edo aipatuzun kasuan, beste kiroletan bezala, adibidez futbolean, armaietan, zerbait gertatzen bada, edo protokolo bat aktibatzen da, errukbian, urrazpiko errukbian berdin gertatzen da. Bai, guk txapelketetan eta aritzen garenean badaude bi arbitro, urazpian bonbonekin, orduan haiek beti ikusten dute nola dabiltzan jokoa eta zerbait gertatuko balitz momentu segundu batean egon daitezke jokalari baten gainean eta oxigenoa edo eman beharko baldin bazen, haiek dute oxigenoa momentuan eman alizateko gora eraman aurretik. Edo zein kasutan 4 metro direnez, hori igotzen da segundu batean, eta igerilekutik kanpo ateratzen zaituzte. Eta beti egon behar da, behintzat ambulantzia bat hor ondoan, horrelako zerbait gertatzen baldin bada, albezain naskar, atentzio eman ahal izateko. Orduan, zentzu horretan, bai badagoela dena protokolo zehatz batekin. Ados. Eta orain bai gehiago kirol arlora, kirol esparrua jota, ikusi dugu Espainian eta Europan zehar txapelketetan parte hartu duzutela edo txapelketak izan dituzuela. Nola bizin izan duzu esperientzia hori? Nolakoa da? Bueno, nahiko bitxia nire ustez, azkenean elkartzen zarelako leku desberdinetako pertsonekin, aipatu bezala Nafarroan talde bakarra gara, eta Espainia mailan 7 edo 8 bat izango garela esango nuke, eta polita da baita ere, beste jende motarekin eta edo beste herrietako pertsonekin elkartzea kirol berdina egiteko. Gainera, iruditzen zait oso giro ona egoten dela taldeen artean, ez dagoela horrelako ez dela oso kompetitiboa zentzu horretan modu txarrean, eta gero Alemanian ibili izan gara behin baino gehiagotan, eta horrek baita badakar hori, internazional moduan jokatzera, ingelesez hitz egiten duzu kanpokoekin, ezagutzen dituzu Suizakoak, Italiakoak, eta orduan horrek baita ekartzen du nire ustez, punto positibo bat kirolan biltzen zaren bitartean. Gero, jokatzen duzu batzutan oso esperientzia handiko taldeekin eta ikusten duzu nola mugitzen diren, zer nolako entrenamenduak edo egiten dituzten uretara sartu aurretik, eta azkenean asko ikasten da txapelketetan, bai Espainia mailan, baita Europa mailan. Eta txapelketa horitara joateko, futbolean eta bezala egiten duzu, lehenengo txapelketa irabazi eta txapeldun bezala joaten zara, edo gonbidapenerekin ero balio du? Kontua da hori, Nafarroa mailan bakarra garela, orduan Espainiako txapelketara joateko guztiok joaten gara, edo aldugun guztiok, eta gero orain adibidez, datorren asteburuan uste dut badela, badute Espainiako selekzioko entrenamendu bat, Dinamarkan, okertzen ez baldin banaiz, eta horretara joan analizateko bai egiten dutela horrelako konbokatoria bat nahi duena edo nivel nahiko duten artean entrenamendu batzuetara jateko ikusteko ea nola ikusten duten haien buruak, eta hortik bai selekzionatzen dituztela batzuk mundialetara, europeoko txapelketetara joateko. Gero, guk egon ginen Alemaniak horretan gonbidapen baten bitartez izan zen, orduan badaude hainbat txapelketa, orduan Europakoa edo mundu mailakoa hor bai selekzioarekin joaten zarela eta nolabaiteko klasifikazioarekin, baino beste batzuk bai irekiak direla eta gonbidapenekin bai biltzen garela. Ados, eta bukatzen joateko edo urrazpiko errukbia esaldi batean definitu beharko bazenuke, norbait konbentzitu beharko bazenu kirol hori praktikatzeko lehen pauso horiek eramateko, zein esaldi esango zeinuke edo nola konbentzituko zenuke? Nire ustez bada kirol oso entretenigarri bat, benetan kirola egiten duzula, nekatzen zarela, eta taldean dagoen giroa eta txapelketetan eta dagoen giroa ezin hobeago dela, eta 3. denbora beti laguntzen duela gero guztiekin garagardo batzuk hartzen eta oso gomendagarria dela. Ordan hor, 3. denbora igual zatirik garrantzitsuna, ez? Partia eta gero bestekin zerbait hartu eta lagunak egitea.
Bai, eta horretan beti irabazten dugu. Mila esker, Ander, gurean izateagatik, eta espero gu entzulek ere Urrazpiko errukbian inguruan informazio gehiago jakitea, eta ea norbait animatzen den. Mil esker zuei gomidapenagatik. Ongi. Tira Ander Goñi agurtu berri dugu entzuleok, eta, Leones de Pamplona, Urrazpiko errukbi taldearen eta kirolaren, ezaugarrietan gehiago murgilduta aurrera egingo dugu. Natalie Merchanten Motherland kantu honekin egingo ditugu hurrengo minutuak, eta segituan, hainbat proposamen ditugu zuentzat puri-purian tartean, eta Oscar sarien inguruan ere aritu behar dugu, Goiurik gau pasa egin duela. Bai ez, Goiuri? Bai. Horregatik zaude pixkedora. Eta sortea izan dut, ze aurten azken urteekin alderatuta laburragoa izan da, 4 ordu azpitik izan da ekitaldia, baina logure daukat. Don't miss this wasteland, this terrible place when you leave. Keep your heart off your sleeve. Motherland, cradle me, close my eyes, lullaby me to sleep. Keep me safe, lie with me, stay beside me, don't go. Don't you go. Oh, my 5 and dime queen, tell me, what have you seen? Lost and the avarice, the bottomless, the cavernous greed. Is that what you see? Oh, motherland, cradle me, close my eyes, lullaby me to sleep. Keep me safe, lie with me, stay beside me, don't go. It's your happiness I want most of all, and for that I'd do anything at all. Oh, mercy me, if you want the best of it, or the most of all. If there's anything I can do at all. Entzuleo goizeko 11:19 minutu, Eneko Iturbe eta Imanol González Gurrutxaga gurean ditugu, eta bagoaz aurrera, zinema, Oscar eta bestelako giroetan murgiltzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool from stopping when it comes to this? Guess we're in time. Eneko Iturbe eta Mendi, Imanol González Gurrutxaga, egunon? Egunon. Kaixo. Ondo altzarete? Bai. Oztuta. Oztuta? Hotza, bai. Egun horretan oztuta, ez Goiuri bezala, demora guztien ez tulka daola. Sentitzen dut. Baizik eta, bai, dauket, sensazioa gaur hotza daukatela. Bueno, bai, inguruko mendietan elurra da oil, eta horrek ere eragiten du, ez? Eguraldi hona datore. Kostan eguzkiarekin dabiltza, dagoeneko. Baina hemen Gipuzkoa barnealdetik osatzen dugu bigarren kafea Tolosatik, eta ez pentsa hemen euri xirimiri giro bat ere badabil, ez? Oraintxe euria ez dut ikusten, baina lurra bustia dago, beraz. Ni etxeetik atera nahi zenen euria izun. Ez zizurkildik. Bai, zizurkilan. Ez zizurkil Gipuzkoa barnekalde oraindik, ez? Oraindik. Barkatu baino. Ez da itxasoa oraindik, bai. Tolosa
urrutiago dago, itxasotik. Hori da, Tolosa zalantzari gabe barnekalde. Zizurkila, ez da gira, iztondo baiara, aia hor bueltan, eta ez da gira, handazarrate gainetik itxaso ikusten da. Bai, hori da. Zizurkil gorako... Baserrik primera linea de playa. Bai, prácticamente. I just think you're cool. I dig your cinnamon. Entzuleo, koste inguruan, eguzkia. Beste lekutan, Eguzkia nondik atera dezu. Kostan, ba? Eguzkia kostan nondik atera dezu. Ni goizean oriotik etorri naiz eta xiri mire izu. Barkatu, zu goizan etorri zara goizego 8:00. Bueno, bai. Deituko dugu, garai baten edo egiten zen, deitu hola altuntun, ez dakit, Orioko etxe batera, Páginas amarillas o Páginas blancas olako batean da, eta. Gauzatxo bate, jarri dut kontxako webkama, ikusteko seguraldi dagoen kontxan oraintxe. Ojalá elurra. Ez da ikusten, ze euriaren gatik, dena tantaz beteta dago webkama, eta hor dabil, alde batetik bestera. Benetan? Egiten da, grisa, bai. Ba, eskerrak aterkia ekarri etentzak, gero Donostia jun behar dut. Ordu erdian ikuste eguzki. Niri aplikazioak esaten dit Orion oraintxe eguzkia dagoela. Gizon bat piraua bate arrastaka... Ez galdetzea Orion... Bai, mesez galdetu, ze... Ez dut entrenamendu estora idatziko... Ni konbentzituta kostan eguzkia genuela jata. Eguzki iruntze doa eguna, hori garbi, Bueno, bihar eguzkia da. Hori, gaur arratsalderako eguzkia ikusiko dugu. Orioko Antilla hondartzaren zuzeneko irudiak ikusten ari naiz, baita ere. Badakizue, hau dena, Gipuzkoako aldundiak badituela hainbat webcam hondartzetan, eta Orioko Antilla hondartzaren zuzeneko irudietan ikusten da grisa zeharo. Ostra, izango nuke baino grisago, Beste apostu bat. Eta zizurkilgo lehen lerroan nola ikusten da? A ber, badago. Zizurkilgoran webkama badago? Ez dut uste. Ez dute hurrengo asterako ekartzean mapa bat, eta odeiak, eguzkia, hemen atzean jarri, ez dakit, ematen duen zinemai da jotzen atzetik eta guguraldia. Ez, june baina ikusi, Ni Fionaiz beti Aku Weather aplikazioaz. Eta, oraintxe, dio eguzkia dagoela. Ba, gian ez da gehiago figatu behar. Agurtu zazu aplikazioa. Bai. Baina, eta mugikorreko beste, ez dakit, iPhoneak erabiltzen duen horrek, ere bai. iPhonearenak ez zu asmatzen sekula. Entzulio, garbi dago, kazetaritza ez dela euria egiten duela entzun eta hori esatea, dela kaleratera eta euria egiten duen begiratzea, eta... Hori egin dugu guk. Horrela xeria, webcam bitartez behintzat begira, eta AMtek dio, Euskalmetek dio. Orio, erabat lainotetan. Ze horruk arte eguzkia, 6-tan? 6-etan eguzki pixka bat. Xabi Arrietak dio, urrengo astelena eguraldiaren mundu eguna. Nik hor uzten dut. Xabi Arrieta, igual zerbait presatu behar duzu datorren astelenerako. Orion ez dakit, baina horeretan grisa diote hemendik. Talurra bustita, bai, garbi dago. Hori papresako kea da. Gaur etxean geratu izan banintzere, mesede bat egingo niokela Euskal Komunikazio eta Kazetaritza ekosistemari, haze irukoa bota dudan, eta zera, taula ikutu ere zut egin. Lasai, baina saiatu zara eta... Hori da garantzitsuen, ez da? Hortarako zaete zuek. Tira, Goiuri, gau pasa horrek nolakiteko etekin eman beharko du. Kapitalismoaren mesedetan, zuk gau pasa egite horri zuku atera bardiogu gaur. Zuku ateratzeko nik nahiko nuke abestiren bat horrela lehenengo, eta gero hasiko naiz kontatzen, zer gertatu den Oskar Sarietan, baina zerbait jartzen badiazu? Gabon guztioi, Conan O'Brien auzue Oskar Sari banaketetako historiako azkeneko ezurraragizko aurkezlea. Datorren urtean trajez jantzitako ueimo bat izango da aurkezle. Plazer bat da bueltan egotea. Pasaden urtean ekitaldi hau egin genuenean Los Angeles sutan zegoen. Aurten ez, dena ondo dago. Aurten, segurtasun neurriak handitu ditugu, opera eta ballet komunitateen erasoak aurre ikus daitezkeelako. Hori izan da Conan O'Brien aurkezle eta komediagile estatubatuarraren aurkezpenaren hasiera. Lerro gutxitan, adimen artifizialari erreferentzia egin dio, Amerikako estatubatuetako krisi egoerari erreferentzia egin dio, eta Timothy Chalamet aktoreari ziztada txiki bat bota dio.
gauzak horrela aurre ikustiteken gala interesgarria izango zela. Jakin min handia sortu du aurtengo edizioak, historian izendapen gehien jaso dituen pelikula zegoen lehen lerroan, Sinners. 16 izendapen hain justu. Historian ez du beste pelikulak, ez dago beste pelikularik hainbeste izendapen jaso dituenik. 1930ko hamarkadan Mississippi ibaiaren ertzean girotuta dagoen eta blusa, vampiroak eta arrazakeriaren aurkako borroka uztartzen ditu filmak. Arrapazak. Baina, hortxe zegoen gustokoen artean, One Barrel After Another, eta nola ez, Frankenstein, Hamlet, Sentimental Value, o Agente Secreto edo Sirat. Eta nolabait definitu beharko banu ekitaldi hau, gala hau, Oskar sarietako edizio hau, lehen aldien gaua izena jarriko genioke. Lehen aldiz banatu dute casting onenaren saria. Casting zuzendariak aspalditik ari ziren Oskarretan errekonozimendu eske. 80ko hamarkadaren amaieratik gutxi gora bera. 89an egon omen zen antzeko proposamen bat eta aztertzen aritu omen zen zinearen akademia estatu batuarra, baina baztertu egin zuten. Kontua da, 2013an ordea, akademiak Casting Directors Branch lantaldea sortu zuela, eta hori mugarri izan zela nolabait sari hau lortzeko edizio hauetan. 2024ko otsailaren 8an, Anpasek kategoria berriaren sorrera iragarri zuen, honako hau adiraziz. Castingeko zuzendariek funtsezko papera betetzen dute filmaketetan, eta akademiak evoluzionatzen duen heinean, harro gaude, aitortzen eta ospatzen ditugun disiplinei castinga gehitu diogulako. Tira, eta nork izan zuen lehena jasotzeko orea, bada Cassandra Kulukundisek, One Battle After Another filmerako egindako lanarengatik. Eta pelikula horrekin jarraituta, Paul Thomas Andersonek lehen aldiz irabazi du zuzendari onenaren Oscar saria eta gainera filmak, film onena eta beste hainbat galardo irabazi zituen. Gaueko irabazle nagusia izanik. Sunflower, my eyes want you more than a melody. Let me inside, wish I could get to know you. Sunflowers, sometimes keep it sweet in your memory. Kontua da, ipatu dizuet, historikoa izan zela nolabait Sinnersen izendapen kopurua, 16 lortu dituelako, baina ez zitu hainbeste sari etxera eraman, izendapenak mordo bat, baina ez da gaueko garaia izan, hori bai. Lehen aldi bat ere utzi dugu, ze lehen izendapena eta lehen saria jaso du Michael B. Jordanek. Aktoreak gizonezko aktore onenaren Oscar saria eraman du Ryan Cooglerren Sinners filmen egindako antzezpen indartsuagatik. Kontatu zigun Imanoleko kerrez banago, bikien papera egiten duela. Bi pertsonaie egiten dituela, eta noski, horrek lan bikoitza eskatzen du, eta beraz, merezitako saria jaso du Hollywoodeko protagonistarik maitatuenak. Mugarri izango da, edo hori aurre ikus daiteke, bere ibilbidean, eta egia esan igozenean holtzara eskerrak emateko. Azteko egon zen nolabaiteko, jakin min handia sortzen zuen kategoria honek, ze kategoria honetan zegoen izendatuta baita ere, Timothy Chalamet, Marty Supreme pelikulan egindako lanaren gatik berak irabazi zituen, hainbat sari urrezko globoa tarteko gerez ez banago, baina azken egunetan polemika egon da eta bazegoen zarantza, ez? Ze Timothy Chalamet antza denez elkarrizketa batean, Matthew McConaughey aktorearekin izandako elkarrizketa batean, aipatu zuen opera eta baleta, pixkat, hiltzen ari diren arteak direla, eta egintzen horrean nolabaiteko, ez dakit, gutxietxi egin zituen arte mota horiek, eta jendea haserre zegoen. Hori bai, hemen ere aipatu genuen, berez, Oskarretarako bozkatze fasea bukatua zegoen, berak iruzkin horiek egin zituen erako, eta berez, ez zuen eraginek izan behar, berak esan zuenak, bere saria lortzean, edo ez lortze horretan, baina jakimina zegoen, eta azkenean Michael B. Jordanek eskuratu zuen saria, eta igo zen holtzara, eta lehenengo gauza esan zuen, ama, ze,
ze bere ama zegoen antxe eserita bere ondoan, eta aipatu zuen, Michael B. Jordanek ama, eske badakizue ama oso garrantzitsua dela niretzat, eta jendea, pospozik jarri zen politia izan zelako, eta gero hasi zen, esaten, bera hor zegoela, aurretik, egon diren aktorengatik, eta aipatu zituen Forest Whitaker, Denzel Washington, Halle Berry, Will Smith, aktore beltzak, beste aktore beltz batzuk, Oscar sariak lortu dituztenak, eta nolabait, komunitate afroamerikarrari erreferentzia egin nahi izan zion, eta momentu unkigarria izan zen. Hori aktore honenaren, gizonezko aktore honenaren sariari dagokionez, gero sorpresa gutxi, emakumezko aktore honenaren sarietan, ze Jessie Buckleyk irabazi zuen, aurre ikusita zegoen berak irabaziko zuela, orain arteko beste sari guztiak berak irabazi ditu, eta nola irabazi egin duen, bera bihurtu da, Irlandako lehenengo emakumezko aktorea sari hori lortu duena. Cillian Murphyk Oppenheimerrengatik irabazi zuen, eta bera izan zen Irlandako lehenengo gizonezko aktorea Oscar sari bat lortzen, zetartean dago Daniel Day-Lewis daukala dual citizenship, ez? Bada berez ez da Irlandan jaioa, baina gero lortu zuen Irlandako nazionalitatea, baina tira, Irlandan jaioak, Cillian Murphyk irabazi zuen Oppenheimerrengatik duela 2 urte izan daiteke hori Oppenheimer, bai. Eta orain Jessie Buckley izan da, beraz, lehen aldien, zalantzarik gabe lehen aldien Oskarra izan da, baina bereziginik hemen aipatu nahi nuena, Autumn Dural Arcapou izan da, zeberak historia egin du da lehenengo emakumea zinematografi, argazki zuzendaritza, baina ez zuzendari honena. Argazki zuzendaritza. Argazki zuzendaritza honenaren saria irabazi du, lehen emakumea da sari hau irabazi duena, eta izugarria izan zen une hori, bera igozenean holtzara esan zuen, bera hor dagoela, aurretik hor egon diren beste emakume guztiengatik, eta orduan eskatu zion publikoan zegoen emakume hori altxatzeko. Eta orduan, antxe Dolby Theater zeuden emakume guztiak altxa egin zinen, eta ederra izan zen ikustea, ez? Hau, jada egin zuen Frances McDormandek irabazi zuenean 3 Billboards Outside, naiz gogoratuko orain pelikularen izenaz. 3 anuncios a las afueras, da gaztelerazkoa. Baina originala da 3 Billboards Outside, nahiko luzea da. Outside Ebbing, Missouri. Hoi da, 3 Billboards Outside Ebbing, Missouri. Pelikularen gatik irabazi zuenean eskatu zien emakume guztiei altxatzeko, kategoria guztietako emakumei, eta gainera esan zuen, Meryl, mesedez, zu altxatzen bazara beste emakume guztiak altxako dira, eta Meryl Streep altxe egin zen, eta beste guztiak altxaziren, eta orain antzeko egin du Autumn Dural Arcapouek, eta oso politia izan zen, eskerrak eman zian baita ere Ryan Cooglerri, eta une politia izan zen, ze... Ryan Coogler aipatzen duzula, asko insistitu da atzoz geroztik, zorrak kentzearen edizio izan dela, batetik aipatu berri duzun, orainik emakumezkoek irabazi gabeko saiak badaudelako, bestalde, Cooglerren kasuan ere, Oscar horren zai edo esperoan izan zitekelako, eta asko, Paul Thomas Andersonek dagoeneko mereziote zuen, eta azkenean lortu duela, ez zuzendari honenaren, eta bere pelikulak arrakasta itzela lortu duela, baina hainbat edadietan, estatu batutan, hemen Espainiar estatuan irakurri ditudanetan, pixkat zorren Oskarrak edo ez, aipatu dira, eta batzuk itxaronaz lortu dituztela edo ez. Bai, hori ere gertatzen da, sari banaketetan ere kontuan hartzen da askotan, ibilbide bat badagoela, ez beti, baina batzuetan bai, eta hori gertatu zen Leonardo DiCapriok irabazi zuenean baita ere The Revenant pelikularen gatik, askok esaten zuten, sari hau ez diote eman pelikula honengatik. Sari hau eman diote, orain arte ez duelako Leonardo DiCapriok saririk jaso, eta azken hamarkadetako pelikula on askotan aritu delako
Eta nominazio pilo lanean. bat jaso izan ditulako, eta Hori, inoiz eta saririk etzen- ez. Bueno, gertatzen dira horrelakoak. Gertatu ziren gauza bitxiak baita ere, Sean Pennek irabazi du taldeko aktore honenaren saria, baina Sean Penn ez da jun galara. Eta orduan Kieran Culkinek jaso du bere izenean saria, eta esan du. Bueno, Sean Penn da irabazlea, baina Sean Pennek ezin zuen hemen egon, edo ez du nahi. eta horixe esan, eta alde egin du. Eta bestalde, Amy Madiganek irabazi du emakumezko taldeko aktore honenaren saria, eta bueno, Amyrena ere izan daiteke aitortza bat aurreko lanengatik, eta Weaponsen egindako lanarengatik baita ere. Egon dira horrelako une asko, beste batzuk agian guztiz aurre ikusi zitezkeenak, adibidez K-pop Demon Huntersek eiune irabazi duelako animaziozko pelikula honenaren saria, ez? Netflixeko sekulako booma izan duen pelikula hau, animaziozko pelikula hau bazelako gustokoena, sekulako arrakasta izan duena, eta gainera Golden abestiarekin irabazi dute abesti honenaren saria, eta egia esan guztiz bidezkoa sari hau, ze abesti hori azkeneko hilabetetan ezagit zenbat aldiz entzun dudan. Eta kantatu, Goiuri, eta kantatu. Ez, oso eduki bardalako registro berezia. Saiakera horretan edo hori guri azaldu nahiean kantatu duzu desente. Bueno, sentitzen dut, barkamenak eskatuko ditut hemendik. Aizue, Oliver Laxek esan du dagoeneko bazekiela sariri jasoko etzuela? Memeak daude dagoeneko? Beti daude memeak, baina egia da Oliver Laxeren Siratek ez du irabazi atzerriko pelikula honenaren saria, baina hori ere bagenekien, Soinu benaren saria ez? Baina bagenekien atzerriko pelikula honenaren saria. Berak berezik izekien. Berak beti daki. Berak mundu paraleloetan denaren berri dauka. Berak asko daki. Aizu baina agian ondo pasako zuen antxe ekitaldian, eta hori ez diogu kenduko. Bai kontatu nahi nizuela, gauza asko gertatzen dira Oscar sarietan. Oso ederra izan zen In Memoriam zatia egiten da, Goya sarietan ere egiten dute ez, urtean zehar, aurreko urtean hil diren zinemagile edo zineman lan egiten duten teknikari, aktorei, omenaldia egiten zaie, eta ederra izan zen, urtero izaten da une eder bat hori ez, unkitu egiten zara, ze agian batzuk hil dira gaixotasun luze baten ondorioz, beste batzuk agian sorpresaz hartu gaituzte erietzaiek, baina une ederrak izaten dira, eta bereziki gustatu zitzaidan Diane Keatoni egin zioten omenaldia. Rachel McAdams aktorea atera zen Diane Keatoni omenaldia egiteko, ze Rachelek, aktore gehiago atera ziren, baina bereziki gustatu zitzaidan Rachel McAdamsek egindakoa, ze The Family Stone pelikulan, The Family Stone dela, bere alabaren papera egiten du Rachel McAdamsek, eta orduan bere fikziozko amari omenaldia egitea In Memoriam saian, oso ederra izan zen. Kontu gehiago ere egon ziren, baina nik esan nahi dizu da, nun ikus daitezken Oskarretako pelikula hauek, zeni ari naiz, Oskarrak gora, Oskarrak bera, pelikulak bera, baina agian gure entzulek ez dituzte ikusi, agian batzuk ikusi dituzue, eta beste batzuk ez, eta orduan kontatu nahi dizuet, nun ikusi, lagunduko dira zoinago. Bestela, geratuko naiz, ahotsi gabe, hemen ari naiz ni bakarrizketa bat egiten, Conan O'Brien izango banintz bezala. Pixkatola ahotsez justito, ez? Justito, nago baina ez da pasatzen. Nik lagunduko dizute. Nolabait gaueko garaien nagusia, aipatu dugu 14 nominazio eta gero, Paul Thomas Andersonek lortu duela Oscar hori, gainera, bakarra ez, nolabait pelikulak barrakasta itzela lortu duelako. One Battle After Another honen inguruan, hitz egin dugu hementxe bigarren kafean, HBO Maxen ikus dezakezu eta baita Movistar Plusen, Hego Euskal Herriari dagokionez, eta Ipar Euskal Herrian Canal Plus, ez da gita euskeraz nola esan barko denuken, ez da? Canal Plus. Eta Prime Videon ikus ditzakezue. Sinners, hau HBO Max eta Movistar Plusen eta Canal Plusen ere bai. Frankenstein Netflixen ikus dezakezue, eta Netflixen ere K-pop Demon Hunters, aipatu bezala, animaziozko
film honenaren Oscar sari irabazi duena. Hoi da, eta gero badaukagu baita ere animaziozko film labur honenaren saria, eta hau eman diote The Girl Who Cried Pearls, edo La Jeune Fille qui pleura de Pearl pelikulari, eta hau Hego Euskal Herrian Movistarren ikustezakegu, eta Ipar Euskal Herrian arte.tuen edo onf.ca.k, oda Kanadako webgunean ikus dezakezue. Egizue webgune batzuk mugatu egiten dutela, zure jatorria ordenagailua ze lurraldetan dagoen. IP handi konektatzen den arabera. Orduan, ni saiatu naiz onf.k horretan sartzen, eta nire ordenagailua, Hego Euskal Herrian dagoenez, ez dite utzi, baina irakurri dut, Ipar Euskal Herritik ikus daitekela. Ze gehiago daukagu? Ui, ama, goiuri... daukagu. Daukagu goiuri ituta. Bai, goiurin bronkioek ez dute barkatzen. Daukagu Weapons, aipatu dut, taldeko emakumezko aktore honenaren saria jaso duela pelikula honengatik, Weaponsen gatik, eta Weapons ikus daiteke HBO-n edo Kanal Plusen Ipar Euskal Herrian. Daukagu Formula bat, baita ere, badakizue, Formula bat autolasterketei buruzko pelikula hau, ikus daitekela Movistar Plusen Hego Euskal Herrian, eta Ipar Euskal Herrian aldiz, Apple TV duzuela, naiz eta ikusi dudan egun hauetako batean, martxoan zehar iritsiko dela Kanal Plusera. Bueno, bago beste bat, eta nere proposamena izango da, ez dakit ja proposamenekin hasiko garen, edo, aipatu egingo dut behintzat, Mr. Nobody Against Putin, edo Mr. Nobody kontra Putin, gaztelerazko izen horrekin, filmin plataforman ikus dezakezue Hego Euskal Herrian, Kanal Plusen, Ipar Euskal Herrian, baina oso dokumental interesgarria da, eta atzo, Trumpen eta gerren aurka mezu bakarra etzen izan, baina mezu zuzenetakoa akaso bai, eta gero gamentuko dizuet, baina hemen, irakasle batek kamara bat hartuta, nolabait Putinen eta Rusiako gobernuaren, hezkuntza arloan izandako interbentzioen, eta gerra girorretan, eragin nahi izan duten, pisu ideologiko horren inguruko dokumentala, oso dokumental sendo, baina gero orkestueko dizuet, ze badauzkau gehiago film labur onena dokumental sailean goiuri. Bai, All the Empty Rooms, honek dokumentalezko film labur honenaren saria jaso du, badoa, pelikula honek kontatzen digu Estatu Batuetako eskoletako tiroketen ondorioz zer gertatzen den, ez? Nola geratzen diren familiak, badakizue, tamalez, ohikoak direla Estatu Batuetan eskoletako tiroketak eta ikasleak eta aurrak hil egiten direla horrelakoetan, eta hoien inguruan hitz egin nahi izan digute All the Empty Rooms pelikulan, eta hau Netflixen dago ikusgai. Eta gero gertatu da zerbait oso bitxia, gutxitan gertatzen dena Oscar sarietan dela, egon dela empatea. Ze film labur honenaren sailean The Singers eta The Person Echageant de la Salif pelikulek empatea izan dute, eta biek jaso dute Oscar saria. Lehenengoa Netflixen dago, eta bigarrena Hego Euskal Herrian Movistarren, eta Ipar Euskal Herrian Kanal Plusen. Oso interesgarria bigarrena, unik oraindik ez dut ikusi, baina premisa da, gizarte distopiko batean kokatuta dago, zeinetan musu ematea debekatuta dagoen. Eta, film labur honenaren saria irabazi du, esan bezala The Singersekin batera, eta nik ez dut ikusi, baina ikusteko gogoa daukat, ze oso mundu tristea iruditzen zait, musurik gabeko mundu bat. So much better here. Eta horiek Oskarren inguruan kontatu nahi izan ditudanak, egia esan aipatzekoa baita ere Conan O'Brienek egindako lana, ez da bat ere errisa, Oscar sariak bezalako ekitaldi bat aurkeztea, eta aurkeztea umorea erabiltzea, baina pasagabe, umorea erabiltzea, baina baita ere topatzea tarteak baldarrikapenetarako, eta egin zuen, Conan O'Brienek hori ere egin zuen, ze aipatu zuen,
kontinente guztietako, uste dut, 36 pelikula edo zeudela guztira, ez? Sail guztia kontuan hartuta, herrialde desberdin ugaritako pelikulak zeudela leian atzoko ekitaldi honetan, eta horrek erakusten zuela artearen indarra eta artea hizkuntza bezala mundu globalizatu batean, eta egin nahi izan zuen aldarrikapen txiki hori mundu elkartu baten aldeko aldarrikapena, eta hori ere azpimarratzeko, eta baita txisteak ere bai, nahiko onak eta gustatu zitzaidan, eta berak aipatu zen ezurraragizko azken aurkezlea izango dela Oscar sarietan gero ia bateko ordezkatuko duela, baina espero dugu ez dakit berak jarraituko duen datorren urtean, baina... Nik daukat informazio txiki bat horrekiko. Gaur goizean ikusi dut, bideo bat, emateunez jarri zutena, sari banaketan ondoren, simulatze zuten una batalla tras otrako sekuentzia bat, bukaerako sekuentzia bat ez duguna ez ere esango, eta baliteke urrengo urten Conan O'Brien ordezkatuko duguna izango dela Mr. Beast. Bai, zera. Hori da nik ikusi etena. Mr. Beast. Mr. Beast. Ez dauka nahikoa... Sinesgarri... Zilegitasunik... Mr. Beastek gaine ez daka hotxik. Ez daka hotxik. Nola ez daka hotxik. Zuk Mr. Beast ikustezunen ez daka hotxik. Ez zenatan. Osa ez du hitzeiten. Bai. Mr. Beastek bai? Bai. Serian... Bueno, utzi spoilerrak eta kontu... Mr. Beast... YouTuberra. Bai. Ez bale, nazti indez. Hori ba. Kontua dezakigula nork orkestuko duen, baina oraintxe bertan egingo nukenik apostu, ez dela izango Mr. Beast. Entzuleok, datorren urterako alarmatxo bat jarriko dugu. Lehenengo apostua. Hori, lehenengo apostua. Imanole Korparetean zuen Oskarren apostutik zemat asmatu ditu? Bi. Iru. Iru. Bita erdi. Tira, entzuleok, 13 minutu falta dira, men Oskar sarien inguruan hasi gara eman, eta tira, proposamenak egiteko ordua ere, iritsi zaigu Hamlet izan da, sari bat eskuratu, baina nolabait, hau, esperotakoa zela uste zenuten, edo izan da pixka bat sorpresa? Nik egia esan ez dakit asko Oskarren inguruan, baina, ikusita egindako lana bai espero nuela, justu. Bera bai. Ados, Hamleten proposamena berez, nor defendatu da? Nik. Egia nago aipatu degula, irratsaio hontan, baino gaurko hontan nahi nizuen alde batetik esan, aurreko astean ikusi nula azkenik pelikula hau, guain arte ez detena ikusi, eta nahi nun gora aipatu pelikula honen lana, eta azkenen ez du pelikula hoberenaren saria eraman, baino nere ustez baizizken aukera asko irabazteko. Pelikula hau guantxe esango izuet da, juntzait, Zoe eskaino ezen ezakoratzen, Chloe Zhaoren pelikula bat, zuzendari bezala, ekoizle ejekutibo bezala egonda Steven Spielberg, eta pelikula ikusita gero nahiko nabarmena da zeatik Amblin dala bere ekoiztetxea eta bea pertsona bezala ekoitzi duten pelikula hau. Azken baten familiari garrantzia handia ematen zaio pelikulan, negar asko egiten da pelikula honekin, eta bai, nabaritzen da familiarteko harreman hauek eta batez umen arten edo umeek nola erreakzionatzen duten gurasoen gertaera hauei buruz, garrantzia handia ematen zaiola horri. Eta iruditzen zait, da pelikula oso interesgarria, bere garaien Gandalfen aktoreak, Sir Ian McKellen aktoreak esantzun, bea Shakespearen ezagutzaren, Shakespeare berako ondo ezagutzen dula, eta bere bizitzai buruz asko investigatu eta irakurri dula, eta beak esatezun, elitzekela oso probablea Hamlet liburua bere idazlean historian oinarrituta egotea, baina egia da ematen diola beste ikuspuntu bat bai Shakespeare pertsonaiari eta baita Hamlet irakurtzeko moduari. Eta iruditzait oso interesgarria nola uztartu dian pertsonan arteko harreman hauek gero ondoren antzezlan batera eramateko edo adaptatzeko orduan. Iruditu zait baita
umearen aktoreak zoragarri iten dula, ez dakit zehazki nola izena du, baina oso gaztea da ume hau, eta harritu zuten pila bat, ze aktore lan oso ona indu, eta uste dela James Lintern, hau zan, ez? Bai, hori da, bai. James Lintern. Gaina okerrez bali manago 12 urte edo dazka, ez da 16 edo claro, ez. Oso gaztea da. Bai, eta gaina din hortan, ez dakit, daude zuk pertsonalki atera aldituzun gertaera batzuk aktuatzeako garaien atera aldituzunak, baina ume honek aktore lan honetan, pelikula honetan bereziki, atera ditu espresio batzuk, negar batzuk, begirada batzuk, nik usteet bere 12 urte horietan bere bizin inoiz ez ditunak atera, eta irutza zaiten, ikuslean ganako emozio horiek transmititzeko modu gisa oso lan ona. Eta baita gainontzeko aktore guztiko baita oso ondo daude. Baina batez nik esango nuke ume honen lana dala oso ona. What do you wish to do, Hamlet? I shall be one of father's play. Eta ipatu ditugu nun ikus daitezken ikusgai daudenak Hamleten kasuan orain dizkinetan. Bai, aukera dago filmin premionen ikusteko, baina lokairua oso garestia da. Bai, nik uste baita lehentasuna eman nahi zaiolako alde batetik zinetara juteko jendeari, eta bestalde baita, guantxen nahiko purian daon pelikula bat izan da, hori, jendeak bai nahi du pelikula ikusi, badago gogo bat pelikula ikusteko, orduan, aprobetxatzen dira modu bat esateko. Bai, 13 euro kostatzen da lokairua filminen, ez dakit, pixkat. Lekuzkanpo ikusten dut. Bueno, egia da, momentu honetan zinetan daukozun pelikula bat ikusteko eta Oscarretara nominatuta ondan pelikula bat ikusteko gogoa aldin baukazu, nik onartzen dut, plus hori ordaindu behar izatea. Hemen ipare bat urteta ez dut edo behintzat... Bai, garbi dago, baina 13 euro, zait, zinean... Bueno, bi sarreren prezioa edo sarrera terdiren prezioa, ez da? Ondo iruditzen zait. Altxe ipurdia eta segi zinemaretora. Bai, baina egote utxa ere arraro egiten zaidala, Ez dakit, zinetan dago, plataformetan ez dago eta puntu, ez? Bai, baina nik uste betikoa dela, azkematen jendea badao gauzak oso garesti erosteko gaitasuna daukana eta nahi duna, orduan gaitasun hori daukaten bitarten, eskainiko da, eta gainontzeko, nahiago izango dugu zinera jun, eta listo. Baina bai, jendeak kuadroak milioika eurogatik erosten dituen bezalaxe, eta alduten bezalaxe, jendea baita 12 euroko pelikula bat etxean ikusi dezake. Hauxe Imanolen proposamena, Eneko Iturbe Otamendi, zure azina? Bira, nik gaur ekarrietena ez da beldurrezko pelikula bat, lasai. Eskerrak. Ez dira txakurrak hiltzen. Eskerrak. Lasai, eta Oscarretan ez du sari bat bera irabazi. Eskerrak. Ez gaur ekarriet Marty Supreme. Nahiko polemikoa izan dena, batez ere, aktore principalaren gatik, hoi geroxago aipatuko dut. Filma hau zuzentzen du Josh Safdie. Honek ja baditu lan batzuk, baditu film batzuk ja grabatu egin dituenak eta nahiko errekonozimendu lortu dutenak, adibidez Good Time, protagonista, Robert Pattinson dela, gero baita Adam Sandlerrekin atera zuen, orain ez zaitatatzen izena, Uncut James, hori da. Eta oraingoan, Marty Supreme atera du. Ze kontatzen da film honetan, Marty Mauser izeneko ping-pong jokalari baten inguruan hitz egiten da. Eta honi ze pasatzen zaio, ping-pong jokalaria da, eta ping-pongak, ez du hainbesteko... Barkatu, maitenis izango dizut, ze maitenis jokalariak gero batzutan batzuk ofenditu egiten dira. Barkatu. Bai, ondo ari zara. Nik ezautzen ditut jokalari olimpikoak ping-pongerekin ados daudenak, eta ez dutenak beste batzuk pixkat astoratu egiten direnak. Horregatik bada ez bada. Barkatu, baten bat. Ez baldin bat zaio gustatu. Ez zegoen ofenditzeko intentzio. Hori da. Maiteniz jokalari baten bizitza da. Eta pertsona honi ze pasatzen zaio, berak txapelketatan parte hartu nahi du, baino nola maitenizak ez duen hainbesteko oihartzunik dirua lortzeko zailtasunak ditu,
batzuetan agian Japonera joan behar du jokatzera eta Japonera joateko karo dirua lortu behar du eta berak esaten du behan maiteniz jokalari profesionala dela. Eta berak filmean zehar Martin Mouserrek askotan esaten du. Nik orain ez daukat dirurik, baina datorren txapelketa etortzen denean ordainduko dizut. Eta beti da denbo guztian, bai, ordainduko dizut txapelketa iristen denean eta irabazten dudanean. Eta da baita pixkat pertsonaia nahiko kuriosoa, ezta? Ze saiatzen da jendea estafatzen baita, ze, bueno, joaten da badibidez toki batzuetara eta esaten dio, bueno, guazen maiteniz partida bat jokatzera eta nik irabazten badut, ez dakizen bat $, jasuko ditut, eta, bueno, egiten ditu olako apustuak baita, ezta? Dirua lortzeko, gero baita mafioso batzuekin sartzen da, bueno, hor, truke batzuk egiten, eta, bueno, saltxa askotan sartzen da, eta, filmean zehar, hori da argumentua, Martin Mouser pertsonaia, azten dela, toki askotara juten, jendea engainatzen, dirua lortzeko azken finean, Japonera joateko, han nola baite txapelketan parte hartzeko eta mendeku bat, mendekatzeko pertsona batekin, ze, berarekin maiteniz partida bat izan zuen eta, ulertuko dezu duten bezala, galdu egin zuen. Zeket irudiak ikusten izaten, baina zemat uste zue kostatu da la pelikula hau? Hori ere nik badakat. Eta egin egiten fijatzen, protagonizatzeaz gain ekoitzi ere Timothy Chalametek egin duela, baina 24 da. Eta Kevin O'Leary dago hor sartuta, dela oso dirudun bat. Baita reparto garestia, ez? Gwyneth Paltrowrekin, Odessa Sionekin, ez dakit hor bada. Ez aiguzu datua. 60 milioi. Ez da enbeste. 70. Beti dabiltza hor, aurrekontuak, guk dakigun arte beti dabiltza dantzan, pelikulen aurrekontuak, takit inoiz amaitzen diren, gero beti daude formato aktualizatuak eta kontuak ez, baina buelta horretan. Eta begiratuet eta ustet ia 180 milioi $, irabazitu dela film honekin beraz, ez zait astakeri bat iruditzen, baina nahikoa diru bada pelikula bat egiteko, pelikula bat egiteko parametro hobetan, Nik ez dut ikusi guaindik, baina orokorren egia da nahiko pertsonaia gutxi agertzen diala ematen dula, ez? Ez, deixente daude, ez, gero baita, aipatuet, dirua lortze horretan, alderdi bat baino gehiago, irekitzen dira, adibidez, saiatzen da Hollywoodeko aktore batekin ligatzen ere, berari diru ateratzeko, hor lehen aipatuen mafiosoen trama horretan badaude 3-4 pertsonaia, badu gero baita beste amante bat, eske da oso kakanazte handitan sartuta Martin Mouser jauna eta denak ezin ditu kudeatu batzutan. Tira, Marti Supreme enekoren proposamena, esan dugun ondagoen ikusgai, baina joan zein. Zinemetan. Zinema aretoetan. Baina pentsatzen Laster plataformetara ere iritsiko dela. Baina joan zinemetara entzuleo, baduzu joan zinemetara. 60 milioi euroko aurrekontu aipatu dugu, ez da lastakeri bat, baina ondo dagoela. Tira, dena kontestuan jarri behar da, ikusi dituzen azken euskal ekoizpenak 4 eta 10 milioien bueltan ibiliko dira, eta ikusi zen dituzten, baten bat gehiago? Gutxigo, 10 ez dituzte zein iritsi da 10 edo 8. Euskal ekoizpena esaten dudanean, euskarazko ez diren ekoizpenak ere barruan sartzen direlako, horkila pixka zabaldu dut. Maspalomas ez hariko bagina, 4 milioien bueltan uset ibilidala, 4 terdi uste dut izan dela Karmeleren kasua, euskarazko ekoizpenen giroan ari bagara, esango nuke eta zera, Paul Urquijoren azken lanak ere, buelta horretan ez da, igual 6 iritsi da. Nik esan ezakit. Denak ez ditutola zehaztuta, baina 3,5. 3,5. Estimatzen dela. Estimazioak, ez Baina tira, 10erainoko horkila zabaldu dut, euskal ekoizpenak aipatzen baditugu, gaztelerazko euskal ekoizpenak ere badaude, eta horre zalantzak eta sortze zaizkit Los Domingosen aurrekontua esaterako badakigu, uste dut hor zertxo bait gehiagoz ari garela. Fantasmaen la bataiak 8 jartzen du hemen.
Eta los domingos badirudi 5 milioien... Lauk nazazpi. Hori da. Ba, hortxe gabiltza. Entzuliok eguerdik amabiak ditugu, agur esan behar dizuegu eta proposamen asko gordeta utziko ditugu, baina datorren astelenean jarraituko dugu puripurian tartearekin, eta bide batez, gogorarazi nahi dizuegu, bihar ez dela bigarren kaferik izango, grebarekin bat egingo du saio honek, etxe honek, naiz irratiak, garak, naizek, eta horrexegatik, bihar ez da egunkari alerik izango, eta bide batez, irratian ere entzunal izango duzuena, grebaren jarraipena eta informazio zerbitzu zehatzak izango dira, nolabait zerbitzu minimoi helduta, baina ez dugu kaferik hartuko zuekin, asteazkenean hementsi izango gara zuekin bueltan. Zaindu asko eta, esan dakoa, orain informazioaren txanda hemen naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.